Zazpe, herria da hau. Ona etorri ginela orain dela 11 urte ja. Baude ba, 6-5 pertsona, 5 heldu eta 3 aurra. Oraingoz. Ona iritsi ginenean ba zegoen hori utzik, claro, abandonaturik. Uste dugu 40ko hamarkadan edo ustu zela, azkeneko biztanlea joan zirela. Osea, ziren ez da hori, ez da ruinak edo ez ziren ikusten ez da egiten. Dena pinuz josia zegoen eta bakaleak, sastrakaz beteta eta eskombroa, leku guztietan harriak pilatuta eta ezin ibili jaia. Orduan eman behar izan genuen, lehenengo teatua egiteko dela etxe hau, ba 3 urte. Hasiera batean bakarrik udan etortzen ginen udaberrian, ba eguraldi ona zela ta, ba aprobetxatzen genuen eta asteburu pasa etortzen ginen ona. Eta gero ja ba pizka ja lekuak edo ja txukuntzen hasi ginenean eta pues ja etortzen ginen kanpinden da, jartzen al genuen, zen zabaldu genuen ba kanpak, pizka bat, ba pinu lehenengo pinuak bota genitun. Eta orduan ja gelitzen ginen balotara gutxienez, ba igual pentsatzen genuen aste bete edo horrela. Itzeko intentsak, gainera baiera hau dago oso utzik, esateko. Da, ba, Nafarroako iaia baiera handiena eta oso biztanleria gutxi dauka. Zen, esan dezakegu, azkeneko lau urte hauetan, baiarako biztanleria gutxitu egin dela. Holan, hemen bizi izan dienak azkeneko urte hauetan, osea, kopuru, nola esan, autoktonak edo ezakit. Hori jaitsi egin da, baina ba, herri zen, hau gu ez gara herri okupatu edo bakarra, edo berreraiki bakarra, baizik eta baiara honetan daude beste 4 edo 5. Eta herri horietan? Eta herri horietan natalitatea. Handitu egin da, eta herri normalak edo horiek gutxitu egin du. Hori da masa, hori da masa! Bai da zaila, bueno, zaila edo kostatxua eta neketxua etxe bat egitea, baino gehien bada mentala, osea, burua. Gu auzolanen bitartez egin dugu, bai materiala erosi izan behar izan dugu, ba, harria hemengoa da, herrikoa, lurra ere erabiltzen dugu, karearekin ba, masa egiteko, baina bueno, beste guztia erosi, eta lanagu, gu, gure lagunekin, irakatsi gaituzte, ba, egeltzero diren lagunak, eta holan. Eta barnetegiak erabi, bai, izan dira motorra, izan dezakegu, zeren barnetegitan dia bi aste, hemen biltzen garela, ba, 21 pertsona eta hori da indarra handia. Barnetegietan egiten dugu egunero auzolanak goizetan eta orduan bai erabili izan dugu ba materiala igotzeko eta bea jartzeko edo ba 3 pertsonen artean egiten zenuna igual hilabete batean egiten duzu barnetegi batean bi egunetan.
Baina bide hori hartuta, zerura ailegatuko zela. Eta zeruan, jainkoarekin hitz egin. Eta berak handia egingo zaitu, ale ospa, segi bidea. Zela saitasuna dagoen hemen goiko zeru honetan nere paradisuan. Nolatan etortzen zara hemen goera zerura nere lasaitasunean nagoela? Haundia izan nahi du mesiadez, bueno, mesiadez. Utzi da zu pentsatzen pixka batean. Urtengoa izan da 9. Lehenengo urtetan ez zegoen etxerik, jende guztia kanpinendetan, ba, gero sukaldea zegoen, pues ez orain bezala eta pues infrastruktura hobetzen ari garenez, ba, gero eta hobeto gaude hemen orain. Alde batetik egiten ditugu klaseak, baina beste aldetik ere egiten ditugu auzolanak. Orduan izango da ba truke moduko zerbait, barnetegi bat. Eta beste berezitasuna bat izango da da autogestionatuta, eta hori izan horrek esan nahi du azkenean ba guztion artean antolatzen dugu. Ez dago programa bat itxia, baizik eta denon artean pues pentsatzen dugun zer egin edo nola egin. Ba, gu prestatzen duguna da aukitzen ditugu irakasle batzuk eta gero beste tailerrak edo aktibitateak prestatzen ditugu guztion artean. Aurten adibidez egin dugu bertsoafari bat, gero autodefentsa feminista tailerra, dantza tailerra, zirko tailerra, eta hori ikasleek berta prestatu dute. Herri mugimenduetan aritzen den jendea normalean etortzen da, etortzen dira baita familiak. Azkenean oso aukera ona hemen egoteko euskeraz ikasten eta aurrekin, no? Bere seme alabekin. Harremanak politak sortzen dira. Azkenean, barnietegitan egiten ditugu auzolan nahiko, eta hori ere ematen digu bultzada, no? Esan nahi dut, ba, ez dakit. Lehenengo urtean adibidez jarri genituen abe batzuk etxe batean, ba, beste batean egin genituen biltegi bat, deseskombratu dugu pillo, haiek auzolanetan parte hartzerakoan ba, sentitzen dute baita bere lana dagoela horre herri horretan, orduan pues, nik uste geratzen dira ora, pozik alde horretatik, no? Arro edo... Hau da nire hirugarren aldiz, eta pues, nire txatia da data fijo bat udanetan. Sari fari eta bazkari txandak gure artean egiten ditugu, eta gero pues, daukagu auzolanak, eta gero hamaiketako, eta gero dauzkagu klase. Zabaltzen dute haien herria, eta danok etortzen gara hemen, orduan niretzat oso garrantzitsua da laguntzea. Pues hori ere da esentzia,